Lehenengo Lekeitio eskola. Beraien proiektuak ikasle guztien berdintasuna eta ikasketa integrazio erreala bultzatzen du. Sexu, etnia eta kultura desberdinen arteko elkar ulertzea eta elkarbizitza ziurtatzeko beharrezkoak diren eraldaketak eginez. Ikaste prozesua eta elkarbizitza bultzatzen dute ere. Ikaste prozesuari dagokionez, metodologia dialogikoa erabiltzen dute. Horretarako giza baliabide asko behar dira, eta eurek gurasoen eta udalaren laguntza jasotzen ari dira. Orain, hasiera emango diogu Xabierri, Lekeitio eskolako zuzendaria. Egunon, Xabier. Guke printzipioz hiru lau gauzatxo planteatzen ditugu, ezta? Eta lehenengoa da, komunidade osua balore batzutan ados ipini behar dela. Hemen aipatu dira balore batzuk, baina bera komunidadeak ikusiko leuke zeintzu dira zen bere oinarrizko baloriak, ezta? Azken finean zer izango litzateke, komunidadi osatzen dugun eragile guztizon artean ondo konpontzia. Bai, administrazioa, udaletxia, bolondresak, ikasleak, irakasleak, gurasuak, izango zen pizkat alkar lagundu, alkarreri esku bat bota, eta guk ikusten dugu zen egoera eskasak gainditzeko pausuak emoten zuen. Sarri askotan egiten dan izaten da, pizkat txigo bat topa ikastetxeetan, eta esan ikastetxe bateko elkarbizitzako arazuak dirasela, hiru ikasle dagozelako, edo irakasle bi edo familia batzuk, gu pentsatzen dugu hori txorrada bat dela. Txorradak asko egoten dira, hori da bat gehiago. Horrek egiten da bena da, ni ez nahixienez, eta ni kanpuan gelditzen naiz da, arazua beste batzu da. Orduan, azken finean, elkarbizitza ikaskomunidadien ikuspegi honetik izango zen, eskola inklusibo bat, edo atzo komentatzen zen Apol eta eskola demokratiko bat, edo olako eskola bat eraikitzeko, pausuak emoten jugati. Hori izango zen pizkat, azken xedia edo. Orduan, elkarbizitza albideratzeko edo behintzate baldintza, jonanek esan dugu baldintza sortu behar dira zela. Gu pentsatzen dugu elkarbizitza ikastetxeetan ganoraz aurrera botatzeko kontutan eduki behar dugu zela zenbait puntu, ezta? Oinarri eta garrantzizkoena da lehenengoa. Hau da, desberdintasun egoerak gainditu egin behar dira zela. Eta ez onartu edo disimulatu edo albo batian itxi baizik eta hori dela lehenengoko erronka edo ardatza ikastetxien, ezta? Desberdintasun egoera horrek lokalizatu, asko kamuflate egoten dira, invisible izaten dira edo mutuak izaten dira, eta topata gero gainditu, ezta? Gero, ikasle guztizentzat, ez bakarri batzuntza, baizik eta guztizentzat, atzo aipatu zirean éxito para todos, eta igual batzuk esango ben lehendakariak esango para todos y todas, baina atzo esan para todos, ezta? Badakizu zenbat gizonezko dago zen hemen, eta zenbat emakumezko bat, batek egin dagoelako kalkuloren bat, bale. Printzipioz gero, elkarrizketan, ikaskomunitate dialogikoak normala da, elkarrizketan oinarritzen gara, eta baina elkarrizketa kritikotasun bateaz lotuta. Elkarrizketa argumentuakin eta informazioa eta danon artean ondo zabalduta eta ondo egituratuta. Eta gero, bebai, partaidetza ezinbestekua da, ezin duguna pentsatu da irakasliok egingo dugula geure arauak eta geure arautegi, nik DBH eta institutuetan ikustote zen gauza flipantiak izaten dira. Urte batzu ziban nintzen batera eta pentsan eban kartzelan sartzen zaren nian emoten da benorre dira zela. Ezin dozu egin hau egiten badozu falta bat, hau egiten badozu, horrek dira irakasliak edo administrazioak ipinizako arauak. Baku planteatzen duguna da, arautegi eta olako gauzak danon artean egin behar dugu zela. Aurrera atzera. Zoratu egin da edo neus horatu dut.
Felipe, tíos. Bueno, bardin dago barik, txardo, ostras, Siguiente. Urrengoa. Hori egin dut, zalin behar. Zer da, marcha atrás beba. Bueno, lehen komentatu hiru eredu, tradizionala, bitartekaritzakoa, pizka bitartekaritzakoa ondo dakizue, elkarrik eta olako taldeak erabiltzen dabe, eta gu planteatzen dugu beste bat, ez? Tradizionalian, irakaslien autoridadia da oinarri, irakaslia planteatzen daue zein dan arautegia, eta zer egin behar da, zerrez eta bar, eta zigorrak, eta gelatik kanpo iztia ikasliak, eta olako itxurak, danok ezagutu dugu, eta igual egin be, ez gari ez perfektuak, eta geben neurrizak eta ondo neurtu behar dugu zenez, igual egin begingo gendu zen. Eta hemen ikusten dana da, elkarrizketarik ez dagoela. Dago bakarrizketa bat. Irakasliak egiten dago berba, eta ikasliak aldaben neurrizan obedeziduz. Bueno, bitartekaritzaren eredua beste pausu bat da, pausu handi bat da, eta nik uste dute ez daukela zerikusirik aurrerokuagaz, eta bueno, baina bai sentatzen da gatazkan, hemen esan dali bizitza gatazka da, bai, note fa, baina bai badago momentu batu gatazkak ez dira zenak, ez? Gatazka batzutan eta beste batzutan ez, beti ez da gatazka, ez? Eta bueno, bai gatazkan zentratzen dela, baina gatazka horre konpontzeko bitartekari bat bihar da, ez? Hitzak berak esaten dau, bigarren edo hirugarren pertsona bat bihar da, elkarrizketa eta akordizu bat bultzatzen da, eta zentzu horretan bai ikaskomunitatea planteatzen da ereduagaz bat egiten dau, zuzenian, eta gero emaitza honak baloratu egiten dira. Lortzen da nian gatazka bat konpontzia eta bar, hori ondo baloratuta dago. Gu planteatzen dugun, edo ikaskomunitatea planteatzen da eredu komunitarizuan, beste ikuspegi bada, ez da? Printzipioz planteatzen dana da etxia, aria, eskola, hau da, unia izidan testuinguru guztizak batu egin bidea dira zela. Ze guztizetan elkarbizitza dago, guztizetan uniak dago harremanak. Nik uste dut harreman initza dala klabi, ez da? Gu gizakizo konstanteki gaoz harremanetan, beste pertsona batzukin, ez? Orduan, ikus da iguzan, zeintzu dira zen, ume edo ikasle hoien harreman edo testu inguru garrantzitsuenak eta lotu da iguzan horrek, ez? Beste lan handi bat egiten da bena, eredu komunitarizo honek da, gatazkak aurre ikusten saiatu. Ni badakit, gure eskolako jolas tokizan, neska mutilak, futbolian badabiltzaz mutilak, neskak ez daukela lekurik edo aldrebez, bardin. Hor gatazka sortuko dira, orduan guk hori aurre ikusten badugu edo horreri izaten badotzago ez, leku bat egingo dugu honetarako, beste leku bat beste estatarako, eta dano gustora gaoz, orduan gatazkak ez dira sortuko. Desberdina da. Gero, berbe egiteko maila, ikasle, irakasle, ikaskomunitateetan nik ez dakit atzoka dana atoda metxa izan zen, baina badago printzipio edo oinarri bat esaten dabena elkarrezketan argumentuak daukela garrantzizia. Eta ez nor botatzen dabezen argumentu horrek. Bardin da zuzendaria edo lehendakaria da. Eta ze argumento dago iritsi horren azpizan. Orduan, ikasle, guraso, irakasle, maila bardinian berde egin. Ostro, un minuto. Fastidi, ez. Atzo, moztu egin nintzen eta gaur esan dut ez naizela moztuko. Eta gero, arazoa sortzen dira zenian, bardintzat. Arazoa sortzen dira zenian, komunidade osuen artean konpontzen dira. Orduan, egon bai atoa metxak konponezena. Ikaskomunitatea pentsatzen dabe, elkarbizita eta aprendizaia alkarrekin doia zela. Hau da, penko gezen daukenak ikastetxietan normalian arazo gezen sortzen dabe. Bai edo ez? Karo, ez da behinundik ataratzen gustorik eta gusto barik ezin gara bizik. Eta eskolan egoten gara inbestu ordu gusto barik. Bai atiz, gusto.
Elkarbizitza eta eskola antolaketa lotura zuzena dauke. Segun zelan antolatzen dugun ikastetxia, elkarbizitza bideratuko dugu, edo egingo dugu kriston follo tokiza. Sarrerak, irteerak, jolas orduak, jantokik orduak, horre dira, nik esan dut ezen momentuak horre dira klabiak ikastetxe bintzat, aurre eta lehen eskuntzak ikastetxe bat. Horre sortzen dira gatazkak. Eta gero elkarbizitza eta baloriak. Hemen aipatzen dira modernidade, postmodernidade, eta bueno, ikaskomunidadia plantatzen da modernidadeko balore horiek, hau da, gogoratu, nonan esan da, modura adinatzekoa da, egalite, fraternite, eta frantziako irantzako horre baloriak hiru zutabe horrek, planteatzen dira hemen beba, izan. Orduan, aprendizai eta elkarbizitza bultzatzeko honek kontako da gero, euron esperientzia da, baina elkarrekintzako taldiak, tertulia dialogikua, gurasuen partaidetza, IKT, eta bar. Antolaketa eta elkarbizitza, komunidadia osatzen daben eragile guztien ber definizio bat egon behar da. Gurasua ez datoz bakarrik pintxuak ekartzen edo notak hartzen eskolara baizik, eta gurasua parte hartzen dabe komisioietan, gestinoian, kurrikulunian, eta bar. Hori da ber definizio bat. Eta, ordutegizak eta aldatu egin behar dira. Gaur egun daukaguna ez badugu moldatzen, segituko dugu, gaur daukaguzen gauzaki. Hori argi dago, más de lo mismo, erderaz esaten da, que lleva lo mismo. Eta, baloriak komentatu dugunak, ez da, naiz da informazio gizarte bat eta kapitalismuen loturak sortu daben horre zalantza eta dualidade, arrisku, pobrezi eta bar, horren aurrian guk bueltatzen gara sarrera. Ardauen modura, ardau sarrera, eta hartzen dugu, hango ardaua, eta esaten dugu elkartasuna, bardintasuna eta taskatasuna. Eta horrek dira baloriak. Eta gero, esparrua, lehen horra etxek aldetu dozema, kultura desberdinen artian, sexuen artian, hemen dagoz dozena bat gizonezko eta iruro eta mar bat emakumezko, bardinen artian eta gero, ingurumenaz, ez da, honi izaten da, aldaketa klimatiku eta Euskadi, deine kantatze bena kortatu eta honek eta Euskadi tropikala eta onpentzarik ontsa jagatzen dagoela. Eta, ni neu nahi jau Euskadi tropikala.